Mamirik gabeko hitzak, soinu hutsak zizaizkion hasieran, jeneten esaldiak. Baina denboraz, hausnartuz, euskaraz edo erdaraz bezain esankizun bihurtu zitzainer Funeral Rites, Bernard Frenchman itzutzalearen eskutik. De jozuru hilak zituzten etxe ere biruzi batzuen ondotik pasatu zen hotelerantz. Pasilioan, Gregoriren egin zuen topo. Gregorirekin egin zuen topo. Azkar itzuri zira, esan zion honek. Ez dut arazorik izan. Doinoa palez, lau hitzetan kontatu zion garraioa, eta gerara sartu zen notara. Amabietakoaren ondoren, Angie Mr. Jameson bulegora joan zen, eta prestatua zeukan txostena entregatu zion. Ez dago gaizki, hemen dik lau egunera beste txosten bat eskuratu nahi nuke, aipatu zuen ugazabak. Eguraldi txarrak eta nekeak bultzatu zuten Angie arauzkola norduak bukatzearekin batera etxerantz abiatzera. Grand Central geltokiko eskalerak jaistean kartelei erreparatu zien. Antxe zeuden, beste iragarkiak baino deigarriago. Onera uste zuen berak behintzat. Erdiko lerodun ustunea zerbait ilundurik ikusi zuen eta bertaratu egin zen. Feuki Subway, metro alua, aserreturik zegoen norbaitek idatzia. Arratsaldeko ordu horiek, jendea lanetik irtaten zen garaikoak ziren bidaiatzeko okerenak. Ezin kabitua alean joaten ziren bagoiak, gainekoak eta euritakoak, poltsak eta egunkariak, dena mordo bat bihurtzen zen etxeraitzeko presaz zebiltzen bidaiari haien artean. Bakoitzak, tartetxo bat bilatzen zuen gorputz nabarezko ore hartan. Azken bagoia hartu zuen, bidaiari gutxiago izaten baitzen horretan. Geltokiz geltoki geratuz luzea egiten zitzaion bidea. Junta amargarren karrikako geltokira heldu eta handenean aurrera abiatu zen irterarantz. Han ere beste kartel bat zegoen. Kuriositateak eragida urreratu zen, zerbait idatzirik ikus baitzezakeen. Poligrafo beltzez zegoen jarria, izkiak eskuin aldera estanak. Zer zen ura? Zer zekaren? Baina esaldi hori, bai, berbera zen. Bat batean, bakarrik nago, zerua urdina delako, zuaitzak berdeak direlako. Bat, ogoita bat, mila bederatzineun eta irogoita amairu. Ezin zitekeen, ez zuen deus lertzen. Bai, oso irakurgarria zen. Eta berriz irakurri zuen. Oh my god, ene jankoa. Robin Kelly hemen da, bere esaldia da. Brodoen gora zioazeneko eszena hura etorri zitzaion burura. Kelly zutik, esaldia oiuka errepikatuz, bidaiarien ezasolaren erdian. Eta eskutik hartu zuen, musua eman zion, ongiek espain beroaietan. Eta unibertsitateko egunak. Klaseak bukatu handuan, elgarrekin joaten ziren Central Parken pasatzera. Kategorien atzetik egiten zuten lasterka. Nork eskuratuko bat apustuan, baina inoiz ez zuten lortzen. Kategori jauzilaiaiek zuaitzera igotzen baitziren. Toki seguru horretatik bikote hausartura zelatzeko. Orduan, parkeko lakura joaten ziren, zurezko zubiaren barandan jarri eta uinik gabeko uretan zebiltzan txalu partxoak, arraunen zingadak ikuskatzen zituzten. Gero, banku batean jarri eta eguzkiaren dore atzetiko etzana dasatzen zuten, etorkizunaz eta amodioaz mintzo.